Momentu geldetan dana konbento izin zana, Clarisak, baina konbento Santa Isabeldeko izena da oso bizarren dagoena. Orduan, Santa Isabel eta Clarisak bat dira. Bai, nik uste dut hor Santa Clara, izan zen Frantziskotarren, San Francisco hasi zen, uste dut, garai berekoa. Eta Frantziskotarren ordena, eta Frantziskotarren orden osoan sartzen da hau bai. Eta herrian bertan Clarisen konbentu horrek egoteak aukieban eragina gero herriko jentea bere horra monja sartzeko eta? Bueno, ni bat ez dut, nik uste eta eragin handirik txoloki, baina bai hartu emona, nahiz eta klausulok izin, hartu emona bai egoten zen, ze eurek hortu edo ekiten jodien txukune, ez da izaltzen bazan edo, baina gero josten eta holango gauzetan da konpotako, Europea konpontako da baukien euren artea, da horra eroaten ziren. Eta herriko jenteak horra eroaten eban. Bai, nik uste arratitik betortzen jala jente horra.